Pantalla de centro eliminador de iritsi den numara. Listo. Venga. Mucho Pausurekin, berrehun hogeita bat pertsonari, bigarren postuan Asier Ardora. Venga, ánimo. Eneametxe, berrehun eta hogeita zortziarekin, Aimar Larea hirugarren sailkatua. Lehenengo aldiz hemen harrieraren eta egia esan oso gustora. Ze muz egon ibilbidea, ze azkeneko ordune tanta batzu bota dituzte, baina... Ba, ibilbide erdian edo euri tantatzuk eta hori, baina dana bastante lehorra zego eta korrieteko bastante ondo. Lokatu oso gutxi. Pentsatuta zenukan bezala korrika edo nola sentitu zea ibilbidean zehar? Bai, ni fuerte atea naiz eta ondo atera azkenen eta karrera guzti azkenen lehenengo eta hori. Azkenan irabazin dut, ez dago nire planetan irabaztea. Mucho. Zemuz, unda karrera. Ui, gorra. Ezagitzeatik naiz pila estutzen egon naiz, eta esan lertuta maituet. Ibilbideari buruz, ze esateko ondo zegon edo ze sentipen eduki dituzu? Bai, lehorra nahiko, baina hemen bukaeraina bastante lokaz. Baina, bueno, azkarra, korrik egitekoa. Zure zean barrun sartu da edo espero zenun hobeto ibiliko zinela? Bueno, ia pintxatzen nola, ibiliko nintzela lasaixeo, eta naiz estututa. Baina, bueno, ondo. Bueno, azkenean behintzat helburua beteta, irabazita. Bai, helburu ipen etorren baita, baina, bueno, zentxatzen arabera ikan etorren. Oso ondo.